Aste honetako zientzia albistegiaren protagonistak Nobel sariak dira. Alfred Nobelek sortu zituen 1901 gizateriari onurarik handiena ekarri dieten lanen egileak ohoratzeko eta 5 kategoria asmatu zituen. Fisiologia eta medikuntza, fisika, kimika, literatura eta bakea. Garai honetan argitaratzen dira zein diren irabazleak, baina gero abenduan izaten da sariketa. Eta justu aste honetan jakin dugu zientziako arloetako saridunak zeintzu diren. Batetik, fisiologia edo medikuntzako Nobela, Mary E. Brankow, Fred Ramsdell eta Shimon Sakaguchi ikertzaileek jasoko dute immunitate sistema nola kontrolatzen den argitzeagatik. Alegia, nola bereizten dituen immunitate sistemak zelula eta molekula propioak arrotzetatik eta kaltegarrietatik. Eta haiek egindako aurkikuntza horiek funtsezkoak izan dira gaixotasun autoimmuneak hobeto ulertzeko eta adibidez minbiziaren kontrako tratamendu hobeak topatzeko eta transplanteetan ere laguntzeko. Fizikakoa berriz, John Clark, Michael Deboret eta John M. Martinez ikertzaile jasoko dute mekanika kuantikoko fenomenoak eskala makroskopikoan ere funtzionatzen dutela frogatzeagatik. Hori izan baita galderetako bat, ezta? Mekanika kuantikoa oso eskala txikian ikusten baita eta nahi zuten jakin eskala handian ere funtzionatuko ote zuen eta zirkuitu elektronikoetan frogatu zuten funtzionatzen zutela tunel efektuak eta baita ere kuantizazioak. Hori guztia aplikatzen da gaur egungo sistema digital guztietan eta noski ordenagailu kuantikoetan ere funtsezkoa da. Azkenik, kimikakoa, Susumu Kitagawa, Richard Robson eta Omar M. Yagi ikertzaile jasoko dute. Hauek egitura metal organikoak garatu dituzte. Eta zer dira egitura horiek? Dira ioi metalikoak eta molekula organikoak elkarrekin modu jakinean kombinatuta, arkitektura jakin batekin, sortzen dituzte egitura kristalezko batzuk, barruan poruak dituztenak, eta poro horietan bildu edo jaso daitezke beste molekula batzuk eta erreakzioak ere eragin ditzakete. Eta adibidez horrek balio du, CO2 edo beste gas batzuk biltegiratzeko edo uretatik arazteko kendu nahi diren toksikoak eta halakoak. Orduan, aplikazio benetan interesgarriak dituzten materialak dira. Horregatik, guztiagatik beraz, jasoko dute ikertzaile hauek abenduan saria.